Atxo eh, azkunak irrati batean egindako adierazpenei buruz, uste dugu alde batetik onartezinak izan zirela, oroar. Baina batez ere uste duguna erabat arduragabeak izan zirela. Jakina da, Euskal Gizarteak akordeonaldeko apustua egiten duela. Benetan jarrera eraikitzaileak egitearen aldeko planteamenduak egiten ari dela. Eta Euskal Gizarteak ilusioa sortzen duten planteamenduen alde lan egiten ari dela. Hori da bilboko kaleetan aurreko larun batean ikusi al genuena. Baina kontran, azkunak kontrako planteamenduak egiten ditu. Eta guretzako dudarik gabe erabat ulertezinak dira. Eta uste dugu EAJ alderdiak araso larria duela bilboko EAJ-rekin eta zehazki azkunaren figurarekin. Azkenean atzo, irratian adierazpenak entzuten genituenean, ez genekien zerari ginen entzuten. EAJ alderdiko kide bat edo alderdi popularreko kide bat. Eta E, Bilboko jarrera honen kontrako posizioan dago EAJ alderdia beste iriburu batzuetan. Ikusten dugu nola, bai gazteizen eta bai Donostin akordioaren aldeko apustuak eta norabide aldaketa bat eduki duten beraien posizio politikoetan, baina Bilbon kontrako norabidean daude. Eta guk horregait ikuste dugu EAJ alderdiak ausnarketarako parada bat hartu barko lukela eta ikustea zer den gertatzen ari dena Bilboko EA J.R. en Baitán.